Kaixo, jaso dituzue datuak prestatutako Arduino muntailaren bidez? Eta ulertzen aldituzue mugikorreko dashboardean azaltzen diren datuak? Horrelez bada, lasai, orain ikusiko ditugu nola interpretatzen diren. Lehenik eta behin, pantailan ageri zaizuen goiko laukian zuzenean jasotako temperatura azaltzen da, eta 0 eta 100 gradu zentigraduren artean adierazten da. Beherago, ageri den laukian berriz ezetasuna ikus dezakezue, kasu honetan datuak 100kotan adierazten dira. Datuak horrela jasotzeaz gain, grafikoetan ere ikus daitezke. Horretarako pantailan bera egin beharko duzue. Grafiko hauetan 15 segunduko zuzeneko datuak agertzen dira. Eta orain, datuak nola azaltzen diren ikusteko, ile lehorgailu bat hartuko dugu eta Arduinoko sentsorea berotuko dugu. Pantailan ikus dezakezuen bezala, jasotako datuak 27 gradutik 31 gradutara igo dira, eta azkar batean 52ra, gero 78ra, eta bar. Ezetasunean ere aldaketa batzuk ikus daitezke, baina ez dira hain nabariak. Eta zuen kasuan, zein temperatura eta ezetasun datu jaso dituzue? Erraza egin altzaizue datu horiek interpretatzea. Edo zein zalantza baldin baduzue, zuen ikaskedei galdetu, edo bestela webgunean daukagun informazioa ere kontsulta dezakezue.